Kaixo? Nola gaur? Gaur ezin naiz joan. Ikastaroa daukat. Eta ze ikastaro dezu ba? Tantra, sexualitatea eta meditazioa. Ni naiz irakaslea. Elisabet Olaskoaga naiz. Tantrak, maitale arruntak, arimaren bidelagun bihurtzen ditu. Slow sex delakoa bultzatzen du. Eli, tantra korronte mistikoa da, orientekoa. Zergatik ematen dio garrantzia sexualitateari? Begira, tantraren helburu bat izaten da gure gorputza habitatzea. Orain gaude pixkat erdibituta. Erakutsi digute gorputzaren plazerra pekatua dela, eta noski gure pasioa eta gure sexualitatea hemen behan dagoen guztia pekatua da, paitu egin da asko, kulpabilidad handiarekin bizi dugu, lotzarekin, eta askotan zailtasunekin. Eta orgasmoak ze garrantzi du praktikantan? Bueno, tantrak saiatzen dena da pertsonak presente egotea. Orgasmoa baita ere ez da bilatzen den gauza bat. Zu topatzen zara zurekin lehenengo, zure bikotearekin, eta energia mugitzen duna, zuk usten duzu, jarraitzen diozu energia horri. Eta emozio batzuk sortuko dira, batzutan negarra, batzutan poza, batzutan estitazioa, zu jarraitzen duzu eta sentitzen duzu energia hori eta horrekin mugitzen zara. Orgasmoa etortzen bada oso ondo eta ez bada etortzen, baita ere oso ondo. Ez dauka helburu bat horrela konkretua hemen bezala gure sexualitatean askotan daukagula programa bat nola hasi, nola jarraitu eta nola bukatu behar den, eta orgasmo batekin, bikin, hirukin, eta batzutan ansiedade eta obsesio horrekin. Beraz, slow sex delakoa aldarrikatzen duela esan dezakegu? Slow sex? Bueno, bai. Hemen askotan sexualitate askar hori, pelikuletan ikusten dana, Bai, tita esaten dana, presari gabe. Presari gabe. Denbora hartzen da eta meditazio bat da. Edo zer gauza egiten, aldugu meditatu, baskaria prestatzen, harrikoa egiten, paseatzen, baina baita ere maitasuna egiten. Edo zeinek praktikatu dezake? Bai, noski. Hemen gertatzen dana da, sexualitateak gure lotza handiak eta gauza asko mugitzen ditu, sentimentu asko, emozioak, gure inseguritateak, eta noski, badago jende asko ez duela ezer mugitzea nahi. Orduan, gelditzen dira horra salean, baina zure burua hobeto ezagutu nahi baduzu, eta denok dauzkagu zauri batzuk hor baita ere landu eskeroz, osasuntsuago bizitzeko eta hobeto bizitzeko gure emozioak beharrezkoa dela, Eta ausardi pixkatekin hori landu eta utzi emozioa kanporatzea, eta ez da ezer gehiago behar. Aizabelita, zuk ze iritzi duzu sexu gogoa pizteko, adibidez bideopornoak erabiltzeari buruz? Ikusten dut hemengo sexualitatean jende askorentzat baliagarria dela. Tantran ez da hori planteatzen, ez da ematen. Tantran hasten zea estitazio hori gabe, desio hori gabe, orduan, nola ez dagoen helburua. Hombre, gero pornografia, pornografia mota egiten den, hor sartzen bagara aztertzen eta emakumearen papera eta, hombre, noski, ez zait gehiegi gustatzen, uste dut kalidade kaskarrekoak izaten direla, zaila dela pelikula porno hon bat aurkitzea. Kaixo? Kaixo. Hemen aldizkari pornotan espezializatuta zaudet, ezta? Bai, eta aldizkari filosofikoetan ere bai. Berta Etxeberria naiz. Aldizkari pornoen merkatua okerrera doa. Baina guk oraindik dendan tarte berezia eskaintzen diogu. Berta, noiztik saltzen dezute pornoa? Denda honek jadanik 40 urte bete behar ditu, eta hasieratik saldu izan dugu. Eta nola izan da porno aldizkarien salmenten evoluzioa? Gehien bat, 80. hamarkadan eta 2005 arte gutxi gora bera izan zen puntu gorena edo esango genukena. Eta bideoa eta DVD-a sartu zanean, horrek kaltetu zuen nolabait aldizkarien salmenta. Eta orduan jeisten hasi izan. Gero aitak ere esaten du, justo gai hortan publikoa ere askoz ezabalagoa zala. Esan nahi dut,
gaur egun erosten duen jendea normalean helduak dira, gizonezkoak, baina garai horietan gazteak gehiago erosten zuten. Kontsumitzaile ziren baita. Bai. Eta askotan aitak igual karneta askatu hartzien, edo ezagutzen zituen herrikoa zialako, orduan esaten zion, bira, ezin dizut saldu. Internetek min handia egin dizue? Bai, asko. Eta edozinek esango dizu. Eta ez bakarrik pornoan alorrean, baizik eta liburuetan eta musikan ere hori jakina da, internetek min asko eragin duela. Baina, saiatu gera mantentzen, ze bezer hori erosi nahi duten jendea ere badaukagu, orduan, eskaintza eman bartzaile. Eta zein da gehien saltzen dezuen aldizkaria? Pribate eta, hor dauden guztiak. Esan diate, Penthouse eta Playboy aldizkaritako banatzailea erori egin dela. Horiek izan dira, oso ezagunak izan dian aldizkariak. Eta horrekin orain ze gertatzen da, ez daude? Gertatzen, Ameriketan adibidez bai jarraitzen dutela, baina onera ez dira iristen. Orduan reedizioak dira, baina berriak ez dira egiten. Aldizkari pornoen egoera gero eta okerragoa da, beraz? Bai, batez ere internet bezalako monstro baten kontra ezin da konpetitu. Hor eskaintza oso zabala da, eta karo, jendea ohitu da interneten begiratzea. Baina, badago jendea ere pornoaren romantikoa dana, edo pornoa kolekzionatzea gustatzen zaiona. Ze ematen dio gehiago, o baloratzen du gehiago argazkilaritza edo bere alde artistikoare bai, ez? Orduan, baina bai, oro har okerreraka daua. Zein izango litzake gaur egungo eroslearen perfila? Gehien badira helduak, gizonezkoak, eta gero ere egoten dira, guk izena ematen diogu horrela gure artean, los de la cárcel. Los de la cárcel da figura bat erosten, dira pertsona batzuk, erosten dituztela aldizkariak, gero preso dauden jendeari kartzelera eramateko. Gero orain ja ez daude, baina lehen zian los chicos de la noche. Eta horiek zian, igande goizetan, goizeko 7:00 hemen periodikoa gurasoentzako erosteaz gain, beraientzako aldizkari bat erosten zutena. Baina hori ja desagertu da. Los chicos de la noche ja ez da ematen fenomeno hori. Eta emakumeak? Ez dute erosten, baina horrek ez du esan nahi kontsumitzen ez dutenik. Ze agian bikotean ikusteko erosten da, baina gizonezkoek erosten dute. Gero ere nik pentsatzen dut, oro har industria pornografikoa dagoela zuzendua gehiago gizonezkoari. Orduan aukeran emakumeek erosi dezaketen asko zeren murritzagoa da. Normalean aita egoten da denda, baina zure egotentzea batzutan. Bai. Eroslei lotxa ematen die zuri aldizkariak eskatzeak? Daneti dago, baina batzuei kostatzen zaie asko, eta orduan igual sartzen dira ikusten duten inagola, eta bilatzen dute aita, aita nun dagon. Eta ni hor nagonean normalean aita hemen egoten da. Orduan ikusten duzu nola sartzen dian, hitz egiten dute horrela oso tonu bajuan, ahulean, eta derrepente ateratzen da gizona poltsa batekin, eta aita juten da dirua ustea kajara, orduan esaten duzu, bale. Hemen zehose gertatu da, eta nien naiz enterau. Eta gero badago jendea esaten dizuna, eske lagun baten urte betetzea da, eta broma bezala erosi nahi diogu pornoa, orduan esaten duzu, zertako mate jazunei esplikaziorik, total erosi barba dezu, neri berdin dit zuretzako dan, edo beste norbaitentzako dan, ez dakit, olako jendea lotxatu egiten da, askok ez dute naturaltasun ez trata.